Kukurruku, zer duzu, hori bera, edo altzuan, edo gehien bat altzuan, holan batian bera, bestian gora, buruan nin, zeinek egin, aseriak, aseria nun, errotapean, zertan, artaleak biltzen, artaleak zertarako, oioari emateko, oioa zertarako, arraultza ipintzeko, arraultza zertarako, apaisari emateko, apaisa zertarako, mesa emateko, ikusi, entzinekua, mesa zertarako, danok zerura joateko.